Argiaren podcastak. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri entzule, Egonarria saio berri batera. Gaurkoan bioaniztasunaren galeraz hitz egingo dugu. Eta entzuna izango duzu bioaniztasunaren galera dela lur planetak duen krisi ekologiko handietako bat. Hain zuzen ere, 9 muga kritiko dira planetaren zikloetan gainditzetik gertu gaudenak. Eta entzun ondo, banaka-banaka esango dizkizut eta. Krisi klimatikoa, ozeanoen azidotzea, ozono geruzako zuloa, nitrogeno eta fosforoaren zikloak, deforestazioa, biodibertsitatearen galera, atmosferaren kutsadura partikula bidez eta kutsadura kimikoak. Horiek muga biofisikoak gainditzeko gertu gaudenak. Eta zehazki biodibertsitatearen galeraren arazora etorrita, datu batzuk ere honakoak dira. Urtero 27.000 espezie galtzen dira giza jardueraren erruz. Landareen 12%, hegaztien 11% eta ugaztunen 25% berriki desagertu dira edo desagertzeko zorian daude. Horiek atera daitezkeen datu batzuk, baina gaiak askoz gehiagorako eman dezake eta horretarako dugu gurekin Aitziber Sarobe, biologoa, Naturcom taldeko kidea eta USI Unibertsitateko irakaslea. Ongi etorri Aitziber. Eskerrik asko. Zuri ere sarreratxo bat egingo dizut eta aipatuko dugu biologoa zarela, Naturcom elkarteko kidea eta USI Unibertsitateko irakaslea ere bazarela. Gaian gainera pixka bat, tokatu zaizula jartzea edo esango dugu. Eta horretarako, agian bioaniztasuna badelako zerbait zabalagoa edo, denok ulertzeko moduan den hitza edo modu xeagoan edo zer den bioaniztasuna, biodibertsitatea, nola ulertu behar genukeen? Hitza beak adierazte du, ez? Bio da bizitza eta aniztasuna, aniztasuna, ez? Ugaritasuna eta ezberdintasuna. Kontua da bizitzaren aniztasun hori ze eskalatan ulertze deun. Nik esango nuke gehienon buruan edo historikoki bizidunen eskalan ulertu dala, ez? Animaliak, landareak, bizidunak. Baina biodibertsitatean edo bioaniztasunaren barruan baita sartzen da aniztasun genetikoa, baita sartzen da, hau da, eskala kontua da. Baina azkenean da bizitzaren beraren aniztasuna, eta aniztasunak esan nahi du ugaritasuna eta ezberdintasuna. Sistemaz ari gara, bizitzaren sistemaz. Eta hortik, eta helduko diote, hor esan dituzun planetaren mugak. Muga horiek falta zan planetaren mugak gaur egun ezagutzen dugun bizitzaren sistemari eusteko. Dena dagoelako harremanduta. Ez dira, muga horretan, ezarri diren, esango genuke 9 edo, zera horiek, dimentsio horiek nahi badeu. Inflexio puntu bestela, ez? Edo Bai, eta danak inflexio puntuak dira bizitze sistemari, planetako bizitza sistemari eusteko beharrezkoak diren dimentsioak ulertzen direlako. Harremanduta dago guztia. Batak besteari eragiten dio. Gaur eguneko lurreko bizitza ez dagoela, eta ez da ere gaur egun ezagutzen dugun lurraren beraren izaera fisikoa ez dagoelako ulertzerik bizidunik gabe eta alderantziz. Transbertsaltasuna, hartu dezakegu pixka bat, eta gero ez dakit ohikoa den, horietan eta aipatu ditugun mugetan adibidez, mailakatze bat egitea edo, adibidez klima aldaketarena oso kontu ezaguna eta zabaldua da, eta agian bioaniztasunaren galera ez hainbeste, nahiz eta batak bestearekin lotura izan dezakeen. Bai, nik esango nuke arazo bat daukagula, orokorrean sistemikoa den edozein, esango genuke, bai, gertaera, fenomenologia edo eta objektu ulertzeko eta horren baitan aritzeko. Horrek eskatzen du ezinbestean sinplifikatzea, eta sinplifikazioak egiten ditugunean ikuspegi orokorra galtzen dugu. Eta hor dago guzti honen ezintasuna eta tranpa, biak batera. Orduan bai, klima aldaketaz hitz egiten da zerbait fisikoa edo fisiko-kimikoa balitz, bakarrik balitz moduan, ez? Eta klima ere bizitzak baldintzatuta dago planeta honetan. Gertatzen dena hori dena batea lantzea oso konplikatua dela. Orduan hori errezten dugu, nolabait algoritmo matematikoen bitartez, fisikara edo kimikara eraman da. Baina hor bizitzak sartzen denean hainbeste konplikatzen zaizkigu eskemak, eta gero sartzen dira gaina bestelako kontu batzuk esateko balioak eta holakoak atera egiten dugula ekuaziotik, eta ezin da. Ezin da. Klima aldaketak kezkatzen bagaitu gaur da, arriskuan jarri dugulako, gu geu sostengatzen gaitun sistema bizidun hori, bizidunek osatutako sistema hori. Orduan, bat gabe bestea ikustea egin daiteke noski, eta interesgarria da bere horretan, baina hori ez da ezerren konponbide izango. Beraz, lotura badaukate, danak elkarreragin batean bizi dira, eta badauko galdera hori edo okertze hori, baliabideen okertze hori, maila berean doa berantz, alegia, maila bere, okerrerantz hobeto esan da, edo leku edo aspektu batzuetan arazo gehiago daude bestetan baino. Kontua da, esan dut guk ezagutu dugun edo gizakiok sostengaitu gaitun sistema bizidunetaz ari naizela. Baina hori galtzeak ez du esan nahi bizitzak aurrera egingo ez duenik. Planetak eta naturak ez gaitu gu behar. Gu esaten dudanean da Homo sapiens sapiens espeziea. Ez gaitu behar. Gu desagertzen bagara ere eta agian hori da bilatzen ari garen etorkizuna, ez? Bizitzak aurrera egingo du. Aldatuko direnak dira beste osagai batzuk eta aldatuko dena da, sistema hori sostengatzen duten elementuen gaur eguneko bilakaera edo posizioa edo horien funtzionamentua, baina bizitzak aurrera egingo du. Orduan, menpekoa gu gara sistemarekiko. Baina oso zaila da pentsatzea gu biziko ez garen edo gure onurarako izango ez diren baldintza batzuk sortzearen idea. Bueno, ez dakit, gu etorri berria gara planeta honetara. Gizakia atzo etorri zen planeta honetara eta baditugu dagoeneko nahiko ezagutza gizakirik gabeko, ez da ugaztunik akaso ere gabeko bizitza batenak. Ameskeria horiekin, ameskeria ez, ezagutza eta interpretazio horiekin gaur egun ere txunditzen ditugu ume jaio berriak, dinosaurioa gora, behera, han ez zegoen gizakirik. Eta errealitate hori irudikatzea iritsi gara. Ez dut esaten, hori nahi dudanik ez da gutxiago ere, gizakiari. Hori zen hurrengo galdera, ea biodibertsitatearen galdera eraman behar genuen puntu bateraino nun gu desagertuko garen eta horrela beste bizitza batek jarraituko duen. Ez, horrekin esan nahi dudana da antropozentrismo horren eromena eta itxukeria eta hori askotan niretzat oso deigarria zaidala, ez? Ze azkenean gizakiaren onurarako planteamentu, onurarako edo gizakian superbibentzia beharko luketen, eszenatokiak, bilatu eta lehenetsi aurretik ari gara gu geu kaltetzen gaituzten elementuak defendatzen, ez dakit, desagertezinak edo beti-betikoak hemen bagina bezala, jakinda hori ez dala horrela izan. Horra ez, gara espezie bakarra guzti honetaz arrazoitu dezakena iragan batekin eta etorkizun bat irudikatuz. Orduan, gure esku dago hein batian, ez? Zer lehenesten dugun, zer ez, baina ezin duguna da, tranpetan aritu, ez? Eta are gutxiago ezagutzen dugun horri bizkar emanda. Bazen beste puntu bat, eta gainera, agian lotuta baldintzen kaskartze horrekin edo guk egiten dugulako ja mailakatze bat nahi edo ez, zer den garrantzitsua eta zer ez. Ez da kasu horretan adibidez gu ugaztunaren partetik ere, beste ugaztunekiko empatia gehiago sortzea ere badago, ze hor badaude espezie mordo bat, galeran daudenak eta asko ez ditugunak ezagutzen ere, ez? Eta horra azpimarratzen da askotan, ezagutzen ez ditugun espezieen galderaren, garrantzia edo esan nahi handi hori. Hori da oso konplikatua den mundua, ez? Zientziak hori arakatu nahi izan du beti, ez? Eta ekologia, horretan oinarritzen da gaina, ez? Sistema hauetan bizidun bakoitza daukan kokapena eta elkarrekin ditugun harremanak hori ezagutzeaz eta horren baitan, ez? Gaina askotan erabakiak hartzean. Hor esan behar dan aurrenengo berri txarra da oso gutxi ezagutzen dugula guzti honetaz. Oso gutxi. Eta COVID bezalako fenomenoek erakusten digute gaina, gordinki, errealidade hori. Harreman asko elkarren, hau da, lehendabiziko ideia da eta garrantzitsua mundu honetan gauden bizidun guztiok elkarrekin evoluzionatu dugula. Elkarren ondoan. Eta hori bada. ideia garrantzitsu bat, ez? <laughs> Sobran ez dago inor, aurrenengo ideia hori da, elkarrekin iritsi gara gaurdaino. Egia da espezie batzuk bestenganako duten eragina, nolabait, zuk esan duzu sailkatu, ez? Edo bai garrantziaren arabera ezberdindu leike, hori horrela da, ez? Landareak, ez dute bizitzeko edo metabolismorako beste bizidun batzun beharrik, autotrofoak dira, gu ez, guak haien beharra daukagu, horrek ja kategorizatzen gaitu. Eta horrek gaina, historikoki ere kategorizazio horretan, ez, zerrendatu gaitu, ez? Gizakia jartzeaino, ia bizitzaren helburu gisa, ez? Nahiz eta jakin hori ez dala horrela izan, baina horrelakoak egin ditzakegu eta egin ditugu. Baina jakin behar duguna da ez dakigula zenbateraino garen nor noren menpeko. Eta hau diodanean da, esaten duzu enpatia gure antzekoagoak direnekiko bai, baina eske agian gure antzekoekiko garenekiko baino beste batzuekiko guk menpekotasun handiagoa daukagu. Eta hor, esate baterako, nik jarriko nituzke, landarek edo izaki autotrofoak, ez? Benetan klima eraldatu dutenak historian zehar eta bizitzaren oinarri garrantzitsuak direnak beste maila batean jartzen ditugu, baina polinizazioekin bukatzen den momentuan, landareen ekoizpenekin bukatzen den momentuan, ez da pasako da, haietaz elikatzen garenokin. Bai, esaten nuena zen, ez agian gure antzekoena direlako, eta agian bai, agian horregatik ere bai, baina batzutan ere aipatzen da, ez? Onura zuzenen eta ikusgarriena hartzen dugun horiek balioan gehiago jartzen ditugula, ikusten ez ditugunak baino. Dudaik gabe, eta hori bizidun guztiek egiten dugu, eh? Onura gehien deno daukagu, eta bagoaz bizitzaren sistemara zer esanik ez. Baina horrek ez du esan nahi ez genukenik ulertu behar hau kontu sistemiko bezala. Eta hor dauzkagu hutsune handiak. Hau da, gaur gaurkoz galdu dugu, ez, naturarenganako begirune eta begirada hori, ez? Badirudi etekin atera di, aldi zaioken dugu, aldi geniezaioken hori bakarrik dela balioan jarri behar duguna. Eta hor atzean dagoena da, arrisku handi bat. Ez da berez gertatzen den kontua, sistemikoa da, eta aurkitu ditugu arrazoi batzuk ere, edo zerrenda bat aurkitu dugu, biodibertsitatearen galera eragiten dutenak, eta horiek dira, garapen urbanistiko eta komertziala, nekazaritza jarduerak, ekoizpen energetikoa eta meatzaritza, garraiobideak eta azpiegiturak, baliabide biologikoen ustiapena, natura habitaten eraldaketa, suntsipena zein espezieen jokabidearen asaldadura, espezie inbaditzaileak eta patogenoak, katastrofe klimatikoak eta geologikoak, klima aldaketak, dena dute gurekin lotura pixka bat. Zuk zertan jartzen duzu arreta kontu honetan? Eskalan. Eskalan. Hau da, edozein bizidune bere ingurunean eragina dauka, ezinbestean, hori saihestezina da. Kontua da gure bizimoduari eusteko, hau da, gure jarduera ekonomikoei eusteko gaur eragiten digun ingurumen eraginak, zalantzan jarri dutela, jarri dezaketela, gaina planeta mailan, sistema osoa. Eta hori eskala arazo bat da. Gurean, Euskal Herrian jarriko bagina, guk daukagu arazo ikaragarria daukagun demografia tasa eta lurralde azalerarekin. Bestera batea, gordinki esan da gehiegi gea. Ingurune naturalak emango ligukenetik bizitzeko. Eta hor arazo bat dago. Batez ere Bizkaia eta Gipuzkoan, horrek realidade, esan nahi dut, horrek gure bizimodua ulertzeko modu batean jarri beharko gintuzke, ze horren atzean falazia asko daude. Esaten denean, ez, jo, hemen ekoizten ez duguna kanpotik ekartzen dugu, eta ez dana egiten dugu horrela. Ez daukagulako gaitasunik, ez daukagulako, esango genuke, nahiko azalerarik, eta ez da ere azalera horri etekin atatzeko modurik gaur egun daukagun kontsumo mailari heltzeko. Bueno, hor eskala arazo bat dago. Eta horrek eraman beharko gintuzke gure bizimodua hausnartzera. Zer dan inpaktu horiei begira gutxitu ahal duguna eta zer ez da, segun ni behintzat, geure, ingurumen inpaktuak asko gutxitu ditzakegula pentsatzen duen horietakoa naiz gure zoriontasunari uko egin gabe. Uste badaukagula nundik gutxitu. Baina eskala arazo bat daukagu eta eskala arazo bat daukagu gu gure mundu txiki honetatik begiratuta, baina baita eskala planetarioari begiratzen badiogu ere. Ze nik esan dut gure bizimoduari eusteko. Baina gure bizimodua ez da gizaki guztiek mundu honetan daukaten bizimodua. Ez da gutxiagorik ere. Orduan, guk gaina gure bizimodu honi eusteko, milioika pertsona bizi dira duintasunaren mugan iristen badira. Orduan hor gauza asko daude. Kontu. Askotan sentsibilitatea aipatzen da halako kontuekin, ba, biodibertsitatea babesteko edo bermatzeko sentsibilitate gehiago behar dela, agian beste zerbait ere behar da. Bueno, nik esango nuke hasteko ezagutza ere behar dela. Eta bai, esaten da, ez, ezagutzen ez dan hori ez da maitatzen. Ezagutza ere behar da, sentsibilitatearekin batera eta gero behar direnak dira horri begirako planteamenduak. Sozialak, politikoak, era guztitakoak, esan nahi dut, eta baliabideak, hori guztia behar da, baina bai, lehenbizi arazoa beraren dimentsioa ulertu behar da zertaz ari garen hitz egiteko, ze arazoa niretzat behintzat gaur gaurkoz ez da txikia. Ez da txikia hor sartzen direlako arrazoi batetik pragmatikoak, ez? Biziraupenari begirakoak, etikoak ere bai, ideologikoak ere bai, gizaki guztiok ez dute pentsatzen bizitza eta bizidunak, ez, lehen esan duzu, direnik, errespetua sortzaileenak, hor balio kontu bat ere badao. Ea planeta guzti hau dana gizakien zerbitzura dagoen edo ez, batzuen pentsamendua hori da, eta hori horrela baldin bada, aldatzen da, ez? Eta hori horrela den kasuan, gizakiak sortzen dituen bestelako errealitateek ere beste pisu bat hartzen dute. Gauza asko daude hor. Eta eguneroko lanetan, adibidez, kontuan hartzen, galdetu nahi dizut, ea kontuan hartzen den biodibertsitatearen galera konstante hau, demagun, plan urbanistikoetan kontuan hartzen da biodibertsitatearen galera, nekazaritza lan ohikoetan esango dugu, edo, bueno, eskala kontua ere izango da normalki, esan duzun bezala, baina horietan guztietan zenbaterainoko presentzia dauka gai honek? Ez dauka. Ez dau. Gaur egun gure lurraldearen planifikazioa helburu duten teknikari eta politikarien, mailetan biodibertsitatearen kontserbazioa ez da helburua. Papel batzutan idatzita dago, baina ez dago benetako ez estrategiarik, ez helbururik horri begirakorik, ez gure herrian, eta esango nuke orokorrean ere serioski ez, eskala supraestataletan edo estataletan. Badaude araudiak, badaude helburuak, badaude, hitz politak esango genuke, eta daudena da sekulako greenwashing kanpaina basatiak. Baina bene-benetan, ez, gaur gaurko, osea, ni ari naiz mendebaldeko gizartearen egituraketa ekonomikoari begira, hortik aparte gutxi, baina bene-benetan gizarte kapitalista eta esango nuke ekonomia liberalizatu hauetan biodibertsitatea ez da. Ez da kontraesanean jartzen dalako sistemarekin, berarekin, Esango nuke biodibertsitatean oinarritutako garapen ekonomiko bat planteatu beharko genuke, irauli beharko genuke. Sistema kapitalista ulertzeko modua beraz hori da daukan arazorik handiena planteamentua bera, errotik. Egiten dira zenbait kontu, adibidez korridoreak eta aipatuko dizkizut, eta poli-poli joango naiz, baina gutxi gehiago zuriketagatik baldin bada ere egiten da. Kontua da agian ez dagoela begirada holistiko hori edo, eta adibidetzat ekarrita orain gutxi otsoaren kontuarekin izan dena, ez? Ez dela agian hain ekintza ondorio zuzeneko praktika batzuetara etortzen, baizik eta eragin zabalago bat duela. Ez dakit ikuspegi hori ba ote dagoen, ze kontu batzuetan esan bezala, korridore batzuk edo babes eremu batzuk eta sortzen ari dira azkeneko urteetan ikusi ez ditugunak, edo hor ez dakit hobekuntza bat ikusi ote daitekeen edo. Noraino joan hontaz hitz egitea. Badaude obligazio legal batzuk, baina obligazio horiek ez dira etorri nere ustetan behintzat, beharretatik edo eta esan nahi dut, behar, hausnartutako beharretatik edo hausnarketa kolektiboetatik eta horien atzean egon daitezkeen ideologietatik. Datoz araubide batzutatik, onura publikoan izenean hainbat, kontsenso historiko mantentzeak ekarri ditulako. Sinpleki esango dut, Europako legediarengatik ez balitz gureak jai egin luke, jai luke, gurean jai genuke. Ez dago natur kontserbazioari begirako EAE mailan ez da Nafarroan ere estrategia bat. Badaude ekintza puntualak, badaude araudi batzuk betearazten saiatzen direnak, baina ez dago serioski estrategia bat ebaluatzen dena, baliabide batzun baita neurtzen dena, horri begirako guk ez eukitzeagatik esate baterako Euskal Herrian ez daukagu ez da biodibertsitatearen zentru bat ere. Ez dago. Era guztietako zentroa dazkau, baina biodibertsitatearenik ez dago ezagutzeko gure basabizitza nolakoa den. Ez dago. Orduan, horiek dira baldintzak eta gaur gaurkoz lurraldearekiko daukagun begirada da lurraldea ustiatu ahal dugula legeak ukatzen diguneraino. Ze ustiatze hori da progresoaren, garapenaren edo ez, ekonomiaren erakusle. Hori da daukagun begirada. Orduan, orain arte legedi eduki dugu, legedi bat, Europatik etorri dana, erdibideratuta, hemengo bat ere bai betearazi ez dana, eta horren baitan jolastu dugu, baina ia eskala handiko azpiegitura jarri zaizkigunean mahai gainean, aurrenengo gauza egin duguna da ahalik eta gehien hori oztopatzen duen legedia desegin, eh? Eta ez hemen, Europatik hasi da, ez deseraikitze hori, hori da egoera. Eskala handituko dugu eta betebehar legalak ere aipatu dituzunez eta, bueno, bagoaz COP 16 delakora eta badakit piztuko zaituen gaia dela, ez dakit halako goi bileretatik zer espero den, bilera honetan zer espero den ere? Bilera honetan zer espero den estadu batzuk joan dira, hemen, begira egon naiz, ez, zerekin doan, nik uste dut hemen erreferentziazko eragilea esango nuke biodibertsitateari dagoenez behintzat IUCN dala, eskala mailako, planeta mailako datuak ematen dituena, jasotzen dituena, han eta hemengo datuak eta maila horretako txostenak eta eskakizunak eta egiten dituena, eta urteak antzeko kontuakin damazki, ez? Eskatzen dena da planifikazioa. Planifikazioa eta ebaluazioa. Lurraldearen erabilerarena batetik, ez? Eta erabilera horretan biodibertsitatean eragiten den kaltearena. Ez da broma, seigarren iraungipen masiboan sartuta gaudela esaten dute, eragile horrentzat txostenak egiten dituzten ikerlariek. Iraungipen masiboaz ari gara, hau da, bizitzaren sistema eraldatuko duen galera, eraldaketa batetaz ari gara. Horren aurrean zer? Dena dago egiteko, baina arreta jartzen da batez ere, eta jarri nahi dute lurraldearen azalera jakin bat leheneratzean. Eta nolabait nik horri deitzen diot eukitzean, ez, principio precaución esate zaio, ez? Ez dezaun suntsitu dena, jakin gabe zer den galduko duguna. Ze berriro diot, biodibertsitateari begira gauza asko ez ditu, gehien ez dugu ezagutzen. Orduan eskatzen ari direna da lurraldearen 30% gutxienez kontserbatzea leheneratuta. Hau da, gizakiaren eraginik gabe edo eragin esanguratsurik gabe eta horta ekartzea, hau da, estadu guztiak edo antolatutako giza talde guztiek konpromiso hori hartzea, hori garrantzitsua litzateke. Eta hortik haratago begiratu ditut araudi guztiak eta eskatzen ari direnak dira neurria jartzea ingurumen eraginei. Eta neurri horietan baldintza batzuk, ez, lehen esan dugun sistemaren dimentsio horiek ez gainditzeko. Hor zientzia jarri ditu betetzen ez diren gutxieneko mugarriak, izan CO2 isuriak direla, izan ozeanoen kutsadura, hor hainbat mugarri jarrita daude eta gehienak industrializazio aurreko errealitate bati erantzuteari begirakoak dira. Hau da, erregai fosilen erabilerak ekarri dituen ondorioen aurreko egoerei iruditzen dalako erdi oreka bat edo hor egon aldala. Horri begirakoak dira, ez? Nolabait eskaera da gutxitu dezagun gure ingurumen eragina eta goazen, ez, biodibertsitatea neurtzen hasi ginenetik orain baina emaitza hobea geneuzkan garai haietara. Eskaera hori da, horta juteia, hortik zer espero da nik, ezer ez. Eskaera ez da txarra. Ez, eta ondo dago, eta eskerrak horri, gutxienez argazki bat ateratzen digulako realitatean, eta nik uste dut hortarako balio dutela. Gailur hauek horretarako balio dutela, argazki bat ateratzeko realitatearena non gauden. Baina hortik nik espero ezer ez. Ba, espero beste batzuengatik espero beharko dugu eta eskala txikiagoan aritu eta landu beharko kontuak izango dira, nahiz eta ikuspegi zabal batekin. Bai. Nik horretan gehiago sinisten dut. Nik uste dut, gizakiok, atxikitzen garela ezagutzen dugun horretara eta maite dugun horretara. Nik uste dut, geure ingurunearekiko harremanak eraikitzen ditugunean ingurune horri begiratzeko moduak aldatzen direla. Eta hori nik ikusi dut, mila eratara, hori bizi izan duet ere bai, eta uste dut hori posible dela. Uste dut hori bai eragin dezakegula tokian tokian, antropozentrismo itxu horretatik kanpora Begiratu, ez, inguratzen gaituen bizitzari, bizidunei eta gure ingurunari eta horrekiko atxikipena lortu. Nik uste dut hori posible dela, eta bueno, ni neu behintzat nire lanbidean hori lortzen saiatzen naiz. Hortik uste dut aldatu daitezkeela begirada asko, geure bizimoduari buruzkoa eta geure ingurunearekiko eta geure inguruan dauden bizidunekiko dauzkagun harremanekiko. Hori uste dut hori kultura da eta kulturan eragiten da eta uste dut hor bai, hortik iritsi gaitezkeela pentsamenduak aldatzera eta uste dut tokian tokiko bizitzan edo tokian tokiko harremanei begirako bizimoduan aldaketak eragiten edo aldaketa bizi dituen pertsonak bestelako eskaletan ere hori modu horretara bizi duela. Hau da, hori uste dut ikaspen badala gure bizitzan. Da gainera etorkizun desiragarriak badaudela eta ikusgarriak direla, bestela ez ginen hemen egongo. Hori oso argi daukat. Hori oso argi daukat. Bizi dugun realitatea ez dala bakarra eta ez dala onena, hori oso argi daukat. Eta hori munduaren lekurik aberats eta errezenetako batean bizita. Hori ere aitortu behar dalako. Lehen hori esan dut, atzo irakurtzen nun, ez dakit, esan 5% edo, esango genuke munduko pertsonen 5%ak omen dauka 95%aren aberastasuna. Eta gu 5% horretan kokatuta gaude. Bueno, igual 4,9koa izango gara, ze aberatsez ari ziren, oso aberatsez, baina esan nahi dudana da, populazioaren oso portzentai txikiak daukala, guk gaur daukagun bizi maila, kontsumo material eta energetikoetan. Eta hala ere, hori horrela izan da ere, nik ez daukat zalantzarik gure realitate hau, gure bizimodu hau ez dala eduki dezakegun onena. Uste dut asko murriztu ditzakegula gure kontsumoak zoriontsuagoak izanez. Sinisten dudalako kontsumo materiala ez dala baldintza zoriontsuak izateko. Ba, Aitziber Sarobe, argitasun horrekin itxiko dugu, ongi iruditzen bazaizu, egia esan, hala delako, nire ustez ere behintzat. Ba, pozten naiz, pozten naiz. Eta zuri entzule ere, ba, ze esango dizugu, ba, eskerrik asko gurean izateagatik, badakizu gaurko saioa ere ikusgai izango duzuela beste guztiekin batera argia.eus eta bizi baratzea atarietan, eta datorren astean, ba, beste egunarria saio bat ere ikusgai izango duzula. Ongi izan.